Jo Maia, Rafa Rueda eta Maria Ribero izango ditugu gurekin. Gaurko gaiarekin lotura zuzena duten 3 pertsona, baina bakoitza bere kiskurrekin eta aldeekin lotura dutenak. Kantuen sorkuntzaz eta bertso jarri ez hitz egingo dugu. Eta bakoitzak hortan ibilbide desberdina dauka, baina kasu batzuetan trentzatua ere bai. Jo Maia batetik egin izan dizkie kantuetako letrak abeslari bati baino gehiagori egin izan dizkio, talde bati baino gehiagori, eta berak ere, Karidadeko Bentarekin ere egin izan du letra eta kantatze lanik ere. Rafa Ruedak hainbat disko eta hainbat idazle izan ditu disko hoien atzean, bere hitzez gain, baina bere hitzak ere izan ditu bidelagun, oraintxe azken Hiri Kristalezko lana kaleratu berria dauka. Eta Maria Ribero ere proiektu desberdinetan aritua da, letra asko egindako eta egiten dituena, Sirokaren azken diskarekin buru belarri dabilena, eta bertsolari askori ere eskatu dizkie hitzak, eta horri guztiari buruz hitz egingo dugu, eta amaieraldean inork zerbait galdetu nahiko balu, esan nahiko balu, denbora baldin badaukagu hementxe esango du, eta bestela poteoa ere zai izango duzu, eta barra ertza, hizketarako. Hasteko, ongi etorri? Eta galdera oinarrizko bat, zuentzako hitz batzuk, letra batek, kantu baterako letra batek, zer izan behar duen ezinbestean, zuena sentitzeko, bai kantatzeko edo bai sortzerakoan, zer behar du letra batek benetan zuena izan dadin? Bertsolaria goitu hau gaude, bapatean. Bueno, zer izan behar du? Nik beti pentsatzen dudan gauza bat, ez hitzak egiten ditudanean bakarrik, edo zer gauza egiten dudanean, neurea izan dadin, pentsatzen dudanarekin koherentea izan behar dela, eta ni dauzkadan baloreak eta printzipioak ez azpian ustea, ez zapaltzea, edo ez albo batera ustera, lan hori egiteagatik, ezta. Hori da nire irizpide oinarrizko bat, edo zein lan egiten dudanean, eta kantu baten hitzak direnean gehiago, ezta. Ze azkenean betirako geldituko da, zuk idazten duzun hori, eta behintzat sentitzen duzuna edo pentsatzen duzuna idatzi behar duzu. Eta gero, nik uste dut, zeure barnetik idazten dezunean, zure burutik ateratzen denean, kasu hortan ja zeurea da. Hori bai, kantu bat inoiz ez da zeurea bakarrik, ez da? Nire kasuan, ze musikaren osagai hori, kantuaren erdia bada behintzat, hola esan dezagun, errez esan da behintzat, kantuaren erdia da, eta azkenean bi txanpon beraren bi aurpegi dira, ez da, musika eta hitza bat egin behar dutenak, eta batzutan ez dezu musika zeurea sentitzen, batzutan ez zaitu inspiratzen, igual, edo pentsatzen dut musika gileari ere gertatuko zaiola, ez da, kontxo nik hau ez nuke esango idatzi duen bezala, ez da, igual bestera batera esango nuke ez dakit, baina, hor dago erronka hori eta hor dago magia hori, ez dago formula bat, baina horren bila bizi gera. Rafa, zure kasuan? Nik uste Jonek esan duela nolabait ardatza, azkenean zurea sentitu behar dozu, eta nire ustez berez kantuak dira bi hizkuntza autonomoen arteko uztarketa, musika alde batetik eta hitza bestetik, ez? Orduen, biak egon behar dira oso ondo eskonduta, nik askotan esaten dut, ez musikak hitz egiten duela eta letrak kantatu ere, ez? Orduan, hor formula hortan, bi elementu horiek ondo eskonduta daudenean, horrekin transmititzen dozun mezua biderkatu egiten da. Eta horregatik dira horren eraginkorrak kantuak, dira pildora
oso potenteak, ez? Eta alde horretan, letra autonomoa baldin bada, pues, ondo, baina esan nahi dut, musikarekin ondo eskonduta egonez gero, hor sortzen den indarra sekulakoa da. Eta nik berez letra bati eskatzen diodan bakarra, Jonek esan dauen moduan da hori nerea sentitzea, zingo nuke kantatu hori momentu batean nirea sentituko ez banu, eta gero beste alde batetik hori nasketa musikarekin ona izan behar da. Eta esperimentazioaren bidez gauza asko egin badira ere, esan nahi dut, agian letra triste bati musika alaia jarri eta eskontzeko moduak daude, baina azkenean emaitzak lortu behar du biak separatuta daukan indarra, biek daukaten indarra hori biderkatzea, eta hola ikusten dut. Eta Maria, zure kasuan ze behar du? Bueno, letra bat nire kasuan behar du nire momentuarekin bat eitea. Bai, nik idazten badot edo beste batek idazten badu, ez? Momentu horretan nik hori esan nahi izatea, ez? Eta ez behartuta egotea, zer kantatzera benetan momentu horretan sentitzen ez dudana. Eta, bueno, hori da azkenean, ez? Jon eta Rafa komentatzu dutena, neurea sentitzea hori da, nire momentuarekin bat egitearen sentsazio hori izatea, ez? Baitu, nahi, orain gogoratu naiz, behin orain dela urte desente gertatu zitzean, eman niola hitzak eskatu zizkia musikari bat eman izkion hitzak, eta estribilloa aldatu egin zuen. Baina niri esan gabe. Eta grabatu zuen, eta estribillo horrekin esaten zuenarekin ez nengoen bat ere ados. Ez zitzaidala gustatzen, ez nengoen ados erabiltzen zituen kontzeptuekin. Nik ez nuen horrela pentsatzen, eta ia grabatuta gelditu zen, ez da? Hori, horako gauza gertatzen direnean, esatezu, karo, ni firmatuta gelditu da betirako, baina nik ez sentitzen hori nire hitz bezala, ez da? Eta kasu hortan, pentsatu zuei ere agian gertatuko zitzaizuela, zuri kontrako norabidea, baina zuei ere gertatuko zitzaizuela behar bada enkarguren bat egin, norbaiti letraren bat eskatu, behar bada gai zehatzen baten inguruan, edo behar bada libreki, eta jasotako zerbaitek, holako belarritan min bat sortzea, edo zalantza bat, edo ideologikoki urruti sentitzea hortatik, edo gertatu zaizue horrelako distantziamendurik egilarekiko? Ez duzu izenik esan beharrik, desiatzen daude entzuteko, baina... Bai, gertatu zait, batez ere libreki egiten dudanean, nik askotan esaten diote, bertsolariai, edo idazlei hitz egin nahi dozun horren inguruan, ez? Mugarik gabe, eta karo, igual momentu horretan, ni momentu sakon trascendental batean nago adibidez, eta jasotzen dudan letra da superpositiboa eta laia, eta momentu horretan ez dut hori izan nahi, ez dudalako hori sinisten, edo gertatu izan zait bai, letra bat jasotzea, eta segun zeuskalken idazten duten, ni enkarterretakoa izan da, eta arro egon da ere, esan, aizu, zer esan nahi du letra honek? Ez dut ulertzen, zein da zentzua, ez? Eta bai, holakoa gertatu dira, edo hitz egiteko modua, nahiko nuke gai honen inguruan, zuk letra bat idaztea, eta jasotzerakoan, agian, karo, zuk nahi dozun tonua ez dauka, zuk nahi dozun zentzua ez dauka, edo tasaia izatea horri buelta emotea, ze, karo, nik askotan bai-baimena eskatzen dudala letra moldatzeko, ezain beste aldatzeko, hitzak aldatzeko, baizitek eta, orden aldatzeko, edo zuk agian estrofa pentsatu duzu, baina nik hori estribilloa nahiko nuke, olako gauzak beti baimenarekin bai eskatzen dudala, baina, olakoak gertatzen dira. Askotan, zazkenean, letra bat jasotzen dozunean, agian, ados egon altzara, eta gustatu alzaizu asko zeran esaten dauen pertsona hori zuk esan nahi dozuna, baina ez dozu zuk esaten. Orduan hor beti egongo da hor gutxune moduko bat. Nire kasuan egia esan, ez dut letrarik atzera bota inoiz, agian
Hor kontua da, normalean letra bat eskatzen dugunean, edo nire kasuan gehienetan izan da nik sortutako melodia baten gainean, ez? Orduan, batzuetan, testua oso ondo eskontzen da melodiarekin enkajatzerak orduan, beste batzuetan gehiago kostatzen da, eta gertatu izan zaidana ez da letra atzera botatzearen kontu hori, baina bai kantu berria sortzea jasotako letrarekin. Hartu eta bueno, agian ez enkajatu ondo nik proposatutako molde hortan, hartu letra, eta beste kantu bat sortu. Kontua da, normalean, letra bat eskatzen dozunean, guk hemen danok ezagutzen dugu elkar, eta zaila da, zurekin edo, zaila da jasotzea zerbait gustokoa ez dozuna. Ezagutzen dozu, Jon ezagutzen dut, badakit nola idazten duen, Unai edo nadalako idazleak, idazle baten gana jotzen dozunean, normalean, zerbait, ja bermatuta dagoelako da, idazle horrengan, ez. Eta ez zait gertatu hartu, eta jasotako letra gustokoa ez izatea, baina bai, agian moldatu beharra nire kanturekin edo melodiarekin eskontzeko, ez. Eta kasu baten baino gehiagotan, inkluso hartu eta beste kantu batekin, ez. Idazle eta bertsolari askori, edo idazle eta bertsolari batzuei ere eskatu izan dizkiezu letrak, kasu hontan ere, azken disko hontan ere, Miren Amuriza, Leire Bilbao, Arketxe Estibaiez, bueno, Unai Iturriak ere askotan egin dizkizu letrak, eta azken disko honetan, Hiri Kristalezko honetan, izenburutzat hartu dituzu pertsonaien izenak, ezta? Eta gero horrelako hiri bat sortu, nolabait. Kasu horretan, hainbeste idazle eta egile desberdin atzean dauzkan disko batek nola lotzen du, ari hori, ez? Nola ezkontzen dira letra horiek? Bai, hor kontua da, eta seguruenik Jonek ere asko esan dezake hontaz, idazle batek musikari batentzat idazten duenean, idazkera aldatu egiten du. Osea, bere nortasuna normalean islatuta oso ondo gelditzen da idazten duen hortan, baina idazten du edo jartzen da askotan norentzat idazten duen horren buruan, ez? Eta horrek askotan ere kasuan diskoan 10 kantu eta bost edo 6 idazle ezberdin dauden, idazle, naiz eta idazkera oso ezberdina izan euren artean, nola ni naizen edo nagoen hor erdian, guztiek pentsatzen dute nire egiteko modu hortan, eta horrek ere batu egiten ditu idazkera ezberdinak. Punturaino, zein batzuetan, Gotzon Barandiaran eta ez dakit Arkaitzkano bezalako idazle eta idazkera ezberdineko jendea zaila dan ezberdintzeaz, norena dan testua, ez? Hor, aria ni naizelako edo kontzeptua momentu batean ere. Eta hori, bastakite Jonek agian esan dezake zerbait? Bai, hori horrela da, ze azkenean guri hitz bat letrak eskatze zaizkigunean guk badakigu beretzat ari gerala lanean. Ez gerari guri okurritutako zerbait egiten, okurritu zaigu momentuan. Hor eskaera badago, enkargu bat da, enkarguzko lan bat da, normalean, guretzat, eta eskatze zaigun neurrietan, batzutan gaia ere esaten dizute, oso zehatza, zer nahi duten egin. Batzutan esaten dizute, baita i-bokalarekin bukatzea nahi dutela lerro guztiak, edo inpar lerroak, edo bakoiteago bikoite. Oso zehatz esaten dizute batzutan, ezta? Beste batzuk oso libre, baina zu badakizu ari zerala enkarguzko lan bat egiten. Eta komila artean, ez da, bezeroa, gure mundu honetan ezin dugu terminologia hori asumitu, baina bai eskaeraren neurriko lan hain behar dezu, eta nik batzutan sentitzen dut, trajea ematen didate musika, eta ni traje horrentan perfecto enkajatu
nahi duen gorputz bat edo bizitza bat sortzen dut, ezta? Hori bere zerbitzura nago, bere idearen zerbitzura, bere ahotsaren tesituraren zerbitzura, bere ari melodiko estilo horren zerbitzura, eta hori dena kontutan hartzen saiatzezera, beretzat ari zera lanean bai. Traje oso ezberdina jarri dizkizute talde askok eskatu dizkizutelako letra, negu gorria gozategi, S.A.rentzako ere egin izan duzu, Anarirentzako ere bai, Mikel Urdangarinentzako, Benito Lertxundirentzako. Kasu horietan musika datorkizunean edo libreki denean, hau da, normalen erosoago nola aritzen zara? Neurria zuk zehaztu dezakezunean eta gero musika horren gainean jarri edo zuzenean trajea ematen zaizunean eta horre okitu behar dezunean. Kostatzen zaizu ateratzen karratutasun hortatik, 7, 6, 10, 8 hortatik edo errimatu behar hortatik edo errimotu behar hortatik edo ze sentipen izaten? Ez nuke jakingo esaten nola ze formulatan o ze norabidetan sentitzen naizen erosoago. Batzutan, zuk zerbait kontatzeko daukasunean, folio txuriaren aurrean zaude eta nola motivazioa duzun, nola badakizun zerbait kontatu nahi duzula, edo zer kontatu nahi duzun, aste zera idazten da zuri ateratze zaizu. Baina enkarguak iristen direnean ez zaude beti zerbait kontatzeko idearekin edo ez zaude beti zerbait esateko. Orduan askotan lagungarria zait musika. Musika bera helduleku bat da niretzat. Musikak ebokatu egiten du. Musikak inspiratu egiten du eta pista bat ematen dizu. Horregatik ez da berdina Soziedad Alkoholikari letra bat egitea edo Benito Lertxundiri egitea. Eta Soziedad Alkoholikak ematen maizu melodia bat, melodia horrek, gitarra horiek, ahots horrek, esaten dizu, honek nire ustez honelako historia bat behar du. Eta honelako lenguaje bat, ezta? Lexiko bat. Eta Benito hori egin behar badiozu, honek eskatzen dit hau. Eta beste erauntako histori bat. Eta askotan musikak ematen digu bidea eta pista eta heldulekua eta laguntza. Bai. Zure kasuan, Maria, lehen esan duzu, ez? Hain zuzen, oso desberdina S.A.ri edo Benito Lertxundiri letrak egitea, bai. Baina, zuk adibidez behar izaten duzuna da, uneko sentipenei doitzen zaien letra bat, ez? Kantatzeko gero, ez? Sentitzea holtzan pixka bat, gomuztabora hori. Eta oso proiektu desberdinetan ibilizea, hutsaren kasuan, askoz musika lasaiagoarekin, Sirokaren kasuan, agian beste ari musikal bat, letrek ere izaten dute arintasun gehiago Sirokaren kasuan, izaten dira gogoetara makurtutagoak beste hoiek, hutsakoak, ez dakit zure sormena, astentzarenean letrak egiten garbi joaten zaizun Sirokarantz edo hutsarantz, edo orain kintxukoroi, ondo esan baldin badut. Proiektu hortara, gero aipatuko duguna, ez dakit, zuk garbi sentitzen duzun idazten ari zaren hori norako dan? Bueno, nik prozesu ezberdinak bizi izan ditut. Lehen jartzen nintzen Sirokarentzako letrak egiten, orduan banekien edo norabide bat hartzen nuen, edo hutsarako letra bat egiten nauenean beste era batera idazten nuen, baina orain egia esan egiten dodana da konposatu eta gero esan, hau ze proiektutan enkajatzen du eto, ez? Holan askiago sentitzen naiz bai. Holan, melodiak ateratzen zaizkidan moduan, ez daukat buruan akustikoa edo roka edo dana dalagoa izango den, eta gero, ja ikustean zeran geratu den kanta, zer idatzi dudan, zeren inguruan hitz egiten dudan bai. Orduan, proiektu baten edo beste baten enkajatzen dut. Orduan, nik beti ez dut idatzi. Nik hasi nintzen idazten, hutsaren lehenengo dizkan atera nun, nire lehenengo kanta, nire lehentra batekin, baina horretik beti eskatu izan ditut letrak. Orduan, prozesua izan da, pixkanaka, ausartzea, proiektu ezberdinetan letrak sartu eta eroso sentitu, eta oin bai, gaur egun eroso sentitzen naiz, konposatzen dut, eta orduan erabaki dezaket bitu bau, hemen edoan kokatuko dut. Eta kasu batzutan kolaborazioak egin dituzu, Labasurekin, letrak ere elkarlanean eginez, Mikel Etxaburu idazlearen poema batzuk ere hartu izan dituzu, zeuretuta eta
haiek kantatu, eta bertsolari batzuekin ere egin duzula, Onintza Emeitarekin, Jon Euriarekin, Miren Amunizarekin, bertsolarien kasuan egoten da kode komun bat, edo akats komun bat, edo distira komun bat, bertsolariekin lan egitean, sumatu duzu ezer berezirik, elkarlan hortan? Bueno, claro, niretzat, beste batzuk letrak egin dizkiatenean, bai idazleak eta baita bertsolariak niri letra jasotzean batez ere, irakurtzen nuenean letra esaten nuen, ze ondo adierazten duen, pentsatzen duen hori, edo ze poetikoa den, nolako hitzak erabiltzen dituen, batez ere, nire hilura zan, euskara aldetik ze polito esaten dituzten gauzak. Ordune, bertsolarien kasuan, Jon Euria, Onintzen Beita, zurekin, Jon Martinekin bebai, eta, karo, oso ezberdinak zarete, eta gauzak oso ezberdin esaten dituzue, Onintzen Beitaren letra bat, eta zure letra bat ez dauka zer ikusirik, baina nik badakit eskatzen diodanean norbait izen olako izaera daukan, hitz egiteko modua daukan, bere euskalkia ordunka kontutan hartzen dut guzti hori. Amankomunean ez dakit zer aipatu, ez dut uste zeo zer holan nik behintzate konturatu nazenik, hor zeo zer dagoenik. Kafe hartzetik bueltan galdetu dizut eta harreta eman zian zuen kantuak eta entzuten pasatu dut astea propio, eta Maria, zure kasuan askotan zure izenburuak eta gaiak eta lantzeko eran sustantiboa dira nagusi, ez? Hitzak, esan dute eskuak, bideak, nola sortzen duzu? Hau da, normalean zerbait kontatu nahi izaten duzu, edo bulkadaka sortzen duzu, egitura bat daukazu, nola antolatzen duzu sormen lan hori, zer horren letrak direnean? A lo loco, esango nuke, ez dokat lan ez struktura bat, ez metrikan, ez ertan, ez, eta inkluso momentutan ez daukat. Batzutan bakat zentzazioa, botaka egiten doan moduan, bai hitzetan eta bai musikan egiten dodala holan, ez. Batzutan, bastakit, banago gertatu izan zait, adibidez, Lierren kontzertu batera joan, bere kanta baten parentesiak hitza aipatu, hitza hori, eta bapatean, eukin ditun gogoak horren inguruan hitz egiteko, eta mobila hartu, eta apuntatu momentu horretan, etzera heldu eta hori garatu, ez, momentu oso ezberdinetan idazten dut, eta orduan ez dago, nire kasuan ez dago, ez estrukturetan, ez momentutan, ez ezertan, ez dago logika bat, ez. Eta zinglesaren logika esplikatuko zen igukezuk, Rafa Rueda? Esaten da, ez? Badagoela kantuak sortzeko bestera bat, ez dena hitza eta musika bakarrik, tarteko hizkuntza bitarteko transizional hori. Zer da zinglesa? Bai, nik bietara egin izan dut kantuak sortu eta hori. Eta askotan jotzen dut lehenago musikak lantzera, melodiak, eta hor dago sasizkuntza bat, batez ere ingles zera kultura hortatik asko edan dugunok erabiltzen musika egiteko erabiltzen dugun sasizkuntza bat dala zinglesa, ez? Eta kontua da hori hartzen dugula, lehenengo harmonia landu egiten dugu eta horren gainetik hasten gara melodia bat murtsikatzen eta behar bada hori inglesaren itxura edo hartzen dioguna eta melodiak egiten ditugu. Eta batzuetan, Jonek aipatu duen bezala, bokalak eta hori oso markatuta egoten dira, eta oso natural agertzen melodiak kantatzeko oso struktura batez bokalikoa eta konsonantikoak oso naturalak egiten ditugu, ez? Eta askotan, adibidez, Arkaitzkanok behin baino gehiagotan aipatzen du, berak ere, Jonek lehen elkarrizketa batean esan du, berak zinglesaren ega atarata daukala ere, hainbat letra egin dituelako modu horretan, eta Arkaitzkanok ere erabiltzen du metafora bat oso politia dana, eta esaten du berak egiten duela arkeologoarena, hartuta guk pasatutako sasizkuntza hortan melodiak hartu, eta hautsak kendu gainetik eta derrepente hitzak agertzen direla, ez? Eta egia da, nik berarekin ere lan egin izan dut, eta askotan letra hartu eta esatu zu, ostia, hau esaten nuen,
eta ez daki way, eta ez daki zer, osea, letra eta vokal berdinak erabilita, eta gero, de repente, hor hitzak eta historia bat sortzen da, ez? Eta esate duzu, jo, zein ondo daki honek nik esaten ari nintzana, ez? Eta, bueno, flipatu egiten dozu, askotan daukaten gaitasunarekin, ez? Lotzeko bokalak, historiak, eta zinglesa batez ere erabiltzen dugu hortarako. Osea, gu eroso kantatzen sentitzen garen melodia batzuk, bokalak ondo markatuta, eta hori da. Galtzeko arriskuan dagoen hizkuntzen artean ez dugu jarriko orduan. Eta zu ere ibili zea, zure baitan arkeologian uste dut, eta elkarrizketa batzutan entzun dizut, edo entzun uste dizut, zure ahotsa aurkitu duzula. Gu bertsolariak asko esaten dugu gure esateko era, edo gure, ez? Horrelako zamakilatze ditugu, baina zure kasuan zer da ahotsa aurkitzea? Askoz objektiboa da? Bai, kantaera, hor jende asko dabil bizitza osoan horren bila, beste batzuek jaio egiten dira doai horrekin, ez? Karo, ni nator orain lantzen nabilen musika estiloan, hotzak eta kantaerak oso protagonismo handia dauka. PLT-ren sasoian, ahotsa hartzen genuen beste instrumentu baten garrantzi berberarekin, ez? Eta alako batean, distorsioa zara eta nolabait desagertu egiten danean eta jartzen zarenean zu gitarra, ahotsa edo erdi biluzik hor kantatzen, transmititzen dana ez da bardina eta bapaten esate oso, ostia, hemen behar bada topatu behar dut beste leku bat behar bezala transmititu nahi dudana, ez? Eta banen bilen azken lanetik 6 urte pasatu dira, eta arte horretan asko ibili naiz kantatzen nahiko biluzik, eta diskontan batez ere produktoreari esker pasatu nizkion maketak eta esan zidan, beira, Rafa, kantu hauek hartu behar dituzu eta tono eta erdi bera kantatu. Eta ikusiko dozu zelan beste mundu bat ezagutuko dozu, ez? Eta hori egin nuen, eta begiratu zein urrun nengoen, eta aldi berean zein hurbil neukan nire kantaera, ez? Eta flipatu egin nuen, nire aibala hostia, zenbat urte ebilina izen hemen horren gertu neukan gauza hau deskubritu barik, ez? Eta gainera produktorea zenik lan hori egin izan dut beste batzuekin. Eta askotan gertatzen zaigu, ez? Ikusten dugula eulia ondokoaren sudurrean, baina gurean ez, ez? Eta egia esan, niretzat kriston plazerra izan da, eta oso eskertuta nago Jonek emandako Jon produktorea, emandako aholkuari benetan sentitu dut, nire lekua aurkitu dala, ez. Jon, zure kasuan adibidez, letra mordoxka bat egin duzu, seguraski askok ez dute jakingo kantu askoren, horietako askoren egilea zarenik, urte askotan egin dituzu kantuak, estilo oso desberdinetakoak, eta entzun izan dizute noizbait, zure literatur obra, nolabait, poesia litzatekena oso sakabanatuta daukazula, ezta? Guztira zenbat letra egin dituzu? Badaukazu gutxi gora berako kalkulu bat, edo... Ez ditut zehazki... Edo bilduta dauzkazu, edo... Ez ditut zehazki kontatu, registratuta daudena dia errezena jakiten, eta 200 kantutik gora idatzi ditut. Gertatzen dana da, hasi nintzen, 18 urtekin negu gorriak entzat idazten, ez nekien nik ofizio hori nola zen, garai hartan. 18 urtekin, orain 45 dauzkat, eta bai sentitzen dudala, oso sakabanatuta daukadala, eta behar badan ere literatur produzioa, gola esatearren, hor dago garrantzitsuena. Eta baina dago, 60 diskotan sakabanatua, ezta? Eta ni pentsatzen dut badagola koherentzi bat nire obra horretan, eta ez nahiz ausartzen etiketa bat jartzen, baina nik uste dut letragintza bat dela pixka bat o neurri batean literatur genero bat. Ez da poesia,
bere hortan, ez da bertsoa bere hortan, ze beti dago baldintzatua edo beti sortzen duzu beste autore bat entzat, hori oso berezia da. Eta askotan, beste batek ematen dizun traje horretan egokitu behar duzu, ez da? Orduan, abia puntu bat dauka, kasu askotan, beste zu ezaren beste batek ematen dizuna, ez da? Orduan, nik uste berezitasun batzu dituela, ia genero bat bihurtzen duena. Eta beti nago tentatuta nire obra hori denan nunbait biltzeko. Nire bizitzaren biografia norbait egin nahiko balu, arkeologo batek, kantuetan aurkituko luke Ari Vital hori. Nire maitasunak, nire bildurrak, nire negarrak, herri honen gatazkak eta historiak, nigan sortu dituen sentsazioak, batzutan kantu batean, disko batean, kontatzen dudan historiaren segida dago beste abeslari baten beste disko batean. Eta kronologikoki ere horrela egin daiteke puzzle bat nire pentsamenduena eta nire bizitzarena. Hori idazle batek o poeta batek liburu batean presentatu dezake horrela, obra koherente bat bezala edo. Bueno, niri gertatzen zait hori daukadala 200 piko formato zerat desberdinetan, apal desberdinetan. Azkeneko aukerrez baldin manao aurrera altxasu izango da, altxasuko gertaerei lotutako kantua egiteko enkargoa iritsi zaizulako. Kasu horietan zenbateko lehentasuna ematen diezu balio artistiko hoiei, azkenean zure sinadura daraman kantua da, eta ez, luzitzeari nolabait esan da, zaila da onartzea ala baldin bada hemen, baino, eta zenbat funtzio sozial edo komunikatibo horri, pragmatiko horri. Olakotan kostatzen daizu bereizketa egitea edo askoz intuizioz jokatzen duzu eta intuitiboa izaten da bide hori? Nik horrelako enkargu bat jasotzen dudanean, egin izan dut korrikarako kantua edo Nafarroa oinez edo olakoak, altxasukoa, ez da? Altxasuko gazten kasua, nik oso garbi daukat, ez daukat zalantzarik, enkargu bat betetzen ari naizela. Eta niri eskatzen didatena egiteko obligazioa daukat. Eta hori pozik hartzen dut gainera, eta beti eskertzen dut, eta kasu askotan ohore bat bezala sentitzen dut, baita ere, nitaz gogoratu izana, sentimentu kolektibo bati hitzak jartzeko edo aldarrikapen horiek egiteko, ezta? Eta ni kantuaren funtzioaren zerbitzura jartzen naiz. Eta batzutan esaten dizute behitu, nahi dugu Nafarroa aipatu egin behar da. Batzutan, Araba, euskeraz, Nafarroa, esaten dizute euskera aipatu egin behar da, ezta? Eta, bueno, altxasuko kasuan ez zidaten baldintzari jarri, baina nik garbi neukan altxasu aipatu behar nuela, ze azkenean kantu horrek egin behar duen funtzioa da, altxasuko injustizia hori gogorarazi behar du kantua entzuten dugun bakoitzean, ezta? Orduan horren zerbitzura jartzen naiz. Eta bada nik letragintzan beti dudan obsesiotako bat, ni beti oso kontutan hartzen dut edo gustatzen zait kontutan hartzea, jendeari iritsi egin behar zaiola nik idazten dudan hori. Orduan, ez naiz hasten ni esaldiak konplikatzen edo nire luzimendurako ez dakize struktura komplikatu sortzen edo irudi ez noa horretara. Ni nahi dut beti ulertzea eta sentitzea alik eta ondoen eta zuzenen eta horretara jartzen naiz normalean. Maria, zure kasuan baita ere elkartasun kantu mordo bat egin duzu, zure iniziatibaz eta enkarguz eta danetik uste dut. Eta orain, proiektu berezi batean zabiltza harreta eman zidan hasieratik Kintxuk Oroi, uste dut izena dula, Japoniako arte batean oinarritutako izena da, esplikatuko eguzu zer dan hori, eta benetan interesgarria intzitzean nola sailkatzen duzuzuk ere prozesu hori kantu horiena 3 ataletan edo gehiagotan jaiotza, ez? Hau da, zure hitz biluzioitatikan eraikitakoa, tribua, zure inguruko ekarpenarekin, eta gero produktorearen eragina, ez? Pixka bat, zer da Kintxuk Oroi, eta nondi dator, eta, ze arte mota den ere esango bazen igua? Bai, ni hasi nintzanean pentsatzen ere bakarkako proiektu bat egiten, eneukan argi egin behar nuen edo ez, baina hor neukan zalantza, eta batean irakurri nun,
Japonian kintsukoroi teknika erabiltzen dela, eta hau da, japoniar kulturan, keramikan, ez dakit orain irudikatuko zuen, baino badauzelako jarroiak eta dauzkatela arrakala batzuk urraz beteta hola pilo bat, ez? Bueno, hori erabiltzen da, eta esan nahi du, objektu bat apurtu danean, eta berregiten denean, arrakalak disimulatu beharrean egiten dutena da, arrakaloiek urrez bete, ez? Nolabait adierazteko objektu hori apurtu dala, baino berregin dala, eta horregatik dala indartsuago eta politago. Eta esan nun, justo hori da, nik egin nahi dudana neure musikarekin, nire letrarekin, eta bitu, erakutsiko ditut nire arrakalak urrez beteta. Orduan, hortik abiatuta, esan nun, aurrera egingo dut, ez? Filosofia hori polita bada aplikatuko dut neure proiektura. Eta hasierako ideia zen, ni neure kantak argitaratzea, gitarrarekin, pianoarekin, eta listo. Baina, proiektu hori bizirik zegoenez, aldatzen joan zen. Eta hor bidean, zalantza asko, eta enekien nondik abiatu proiektua, ze argi neukan bakarkako proiektua ez dala, inoiz ez dala. Beti daukazulako hor alboan jende pilo bat lanean, letrak egiten edo produkzioan edo dana dalakoan orduan, esan nuen, tribua ere sartuko dut, ez? Atalak sortuko ditut. Eta bidean agertu zen ekoizle katalan bat, interesa jarri zauenan ere proiektuan, eta nahi zuel elkarlan bat egin, orduan. Erabaki nun kintzukoroi izan behar zala proiektu irekia, arrakal guzti horiek agerian utziko dituena, baina behitu ere, aldi berean, nire nahi eta nire gauza guzti horiek zartu alizatea, orduan, proiektu zabala da, ardatz askorekin, baina intentzioa da filosofiaren intentzio berdina. Esan duzuna aritik, ez? Puskatzean idazten duzu normalean, edo askoz lan mekanikoa gotzat hartzen duzu batzutan, letra bat egin behar dut. Puskatzearekin lotuta dago zure sorkuntza edo? Bai, aitortu behar dut nik uste tristurarekin harreman estuago bat daukadala, eta holako momentuetan nagoenean, triste nagoenean, edo amorruarekin nagoenean, idazteak letra bat egiteko edo idazteagatik laguntzen nahuela pilo bat. Makuilu bat bezala esango nuke dela, ez? Ordenatzen ditut apur bat nire idei guztiak, ez zalantzak eta paper baten ikusten dut zer idatzi dudan, eta beraz zeintzuk diren nire ardurak benetan, ez? Orduan, lehen esan dudan moduan eta musika egiten dudan moduan, idaztea ere da momentu baten behar dudan zeo zer. Eta asko kostatzen zait, aitortzen dut, asko kostatzen zaidala enkarguz idaztea. Esaten badiate behitu, kanta bat eta letra zuk idatzi eta honen inguruan. Hori momentu horretan baldin banago eta gai horrekin lotuta baldin banago zentzu baten edo besten, bai, baina bestela egia da, kostatzen zaidala ez zait ateratzen holan papatekotasun horrekin. Zure hitzak normalean, Rafa, gehiago izatea musika da. Zure askatzeko bidea letretatik bilatu izan duzu edo musiko paper hortatik esklusiboki. Entzun izan dizut, ez dezula hain eroso egiten letren atal hori beti edo hor zekerra ukitzen dituzu. Bai, ni berez nire burua musikaritza daukat, ez? Oso natural egiten dudan gauza bat da, eta batzuetan, gertatzen zaidana da, idazteko arlo hori horren desarrollatuta ez daukadanez, irudipena daukadala, nik idazterakoan naizela musikaren maila berdinera, hau da, iristen, ez? Eta, karo, kantuaren onerako, normalean, beti jo izan dut, asmatu ez dudanean edo beste batzuen gana, ez? Hortan, badago, joera bat, jende askok edo komentatu izan diate, igual, egin beharko zenuke, zuk idatzi gehiago zintzotasunaren alde, nolabait, edo, baina, karo, hortan ikuste dut benetan garrantzitsua dana da, hor geldituko dana, eta ez naiz ni, kontua da, ez da ni zintzoa izatea, ni zintzoa izango naiz, nik idatzita edo beste norbaitek idatzita, sentitzen ez badut nerea ez nuke kantatuko. Zintzotasuna hortan bardina da, nik idatzita edo beste batek idatzita. Eta gainera, beste batek nik baino beto idazten badu,
noski kantuaren alde, kantua da azkenean hor geldituko dana. Eta hori ere komentatu izan dut, behin baino gehiagotan, Mikel Laboak adibidez inoiz ez zuen letrarik idatzi, eta inork ez zion alakorik ere leporatzen ez. Nik uste dut hortan batzuetan bai agian inspiratuago zaude beste batzuetan baina zailtasunak ikusten ditut musikarekin daukadan maila hori letrarekin berdintzeko edo nivel berean ibiltzeko, ez? Horregatik jo izan dut askotan beste batzuen gana. Eta interesa sortu izan dizu testuren batek, normalean musika ematen diozu idazleari eta ark egindakotik, ez? Kantatzen duzu gero, eta listo, baino eduki duzu testurik edo bertso jarririk edo arreta eman dizunik eta beharra sentitu duzunik hori kantu bihurtzeko, kontrako norabide hortan, zure iniziatibaz? Bai, badaude, gertatu izan zait behin baino gehiagotan hartu, eta gehienetan egia esan esen karguz, baina aldez aurretik edo hitz egin da, eta hartu eta irakurri eta norbaiten poema musikatzearen kontua, eta ikusi izan dut. Gertatzen dana da poesia, normalean, dagoela idatzita oso molde askotan ez musikagarria, ez? Esan edot, badira gertatu zitzaidan adibidez Gabriela Arestiren testuak musikatzerakoan, ez? Poesia librea baldin bada iaia prosa desestrukturatua nolabait ematen du, ez? Eta horri kantuaren formatuan gabiltzanok hor beti bertso egitura askoz ere egokiagoa gertatzen zaigu kantuak egiterakoan. Orduan, zaila da hartu eta poema bat ola libre hartu eta horre melodia bat topatza, baina bai, badira eta gertatu izan zait behin baino gehiagotan, eta baditut inkluso poema eta batzuk musikatuak hor inoiz agian kaleratuko ditudanak, baina gehienetan besteen testuak musikatu ditudanean enkarguz izan dira, eta askoz errezagoa egiten zait gainera bertso formatuan daudenean. Eskatu behar dizuet, kantu kutxunen bat aipatzea Hirurek, pentsatzen joan, egin izan duzuen eta benetan emaitzarekin, borobiltasun horrekin ase zaituztenak edo bestela ere esanai berezin bat daukalako, bereziki gogoan daukazuen kanturen bat edo prozesuren bat, kantu baten sorkuntza prozesuren bat, ea bere isi dezakezuen. Jon, zu hasita? Prozesu berezi bat, euskal bat prozesu bereziak izan dituztenak. Bat aipatzeagatik oraindik argitaratu ez den kantu bat, Benito Lertxundik azkenengo 2 urtetan edo jotzen du bere zuzeneko emanaldietan. Eta kantu horren historia da, orain dela, ez dakit, 5-6 urte azken aldiz junintzan Ternuara, bisita batean junginan, eta han San Jones kapitaleko portuan musika denda tradizional bat zegoen, denda txiki bat portuan, oso polita, eta bertako instrumento tradizionalak eta zeuden, eta sartu ginen ura ikustera, eta galdetu nion dendakoari, bueno, ze disko, bertako ze disko rekomendatuko zeniak nik eramateko mendik eta hola, eta esan zian, beitu, hemen, hau edia hemengo atzeko kaleko taberna batean jotzen duten bi lagun, eta oso disko polita atera dute, eta erosin duen hori, eta hor kantu bat zegoen pilo bat gustatu zitzaidan, eta esan duen, kantu hau Benito Lertxundirentzat izan behar da. Eta hasi nintzen bueltak ematen, karo, inglesez ez jakitearen bentajak, hasi nintzen letra bat imaginatzen, eta orain dela 5-6 urteko sagardotegi temporadan, justu fetxa hauetan, hasi ginen nik sortutako kantu horren estribilloa kantatzen.
afari guztitan. Beti kantatzen genuen parranda guztitan, eta konturatu nintzenerako ja jende pilo bat ezekien. Estribillo hori. Existitzen zen kantu horren estribilloa, ja hainbeste kantatuz, eta hain itxaskorra zen, ez da, hainbeste hain errez sartzen zen, eta azkenean kostatu zitzaidan pare bat urte, baina egin nuen kantu oso bat, esan nion Benitori behitu, ternuatik ekarri dizut opari hau zuretzat, kantu bat. Eta handi hilabete batzutara, deitu zidan da jon egin dut kantu horrekin. Eta horren kontzertotan jotzen du, eta aste honetan deitu dit, esateko disko berrian sartuko duela, eta bueno, hori da kantutxo horren historia, ez da? 6 urtetako bizitza bat izan du, eta ternuatik etorri da, eta laizter entzun izango dugu diskoan. Eta Maria, zure kasuan badaukazu historia berezirik, edo bueno, asko mugitzen zeiun kanturik? Bai, bueno, asko, ez? Niri aukeratzea zuzaia egiten zait, baina bueno, aukeratzearen oin dela 2011an edo 11an izan zen bai, hor Hutsaren lehenengo diskan argitatu behar genuen, eta justo urte horretan, nire nebakalde egin zauen, Frantzialdera. Handik eta urte batzuetara atxilotu zuten, beraz, egon zan hortarte bat iesean, eta diskargati argitaratu behar genuen, eta esan jo, ia entzuteko aukera aukan, nekien, baino ia aukera aukan. Orduan, esan beitu Maria, hau da momentu oso aproposa, idazteko kanta bat, ez, berari, apur bat, indarra eta musuak emoteko zegutunak ezin dituen bidale, orduan, hor esan lotxa eta konpleju guztiak kendu, ze helburuak merezi du, ez? Eta hain nintzen hainbeste fijatu letra ona edo txarra zan, ez? Nire helburua zan, eta nire esperantza zan berak entzutea kanta hori. Eta kanta ditzen da, idatzi ez dudan eskutitza, ez? Ezin nion bidali inora, baina, entzungo zuenaren esperantzarekin, da ez zuen entzun. Orain bai, ez da? Orain bai. Eta konplejoak aipatu dituzu, hasiera batekoak, zeintzu zidan? Esan balitezke? Bai, niri orokorrean bi gauzak oso badintzatuta egon naiz bi kontuengatik. Bata da oso berandu hasi nintzala jende aurrean abesten, enekielako ondo abesten nuenik, enekielako hori holan zenik, eta bizitza osoa eman dut musika eskoletan, hasi que pentsa zeran dagoen eskuntza, ez? Baina konplejoengatik alde batetik, ez? Eta idaztea, are gehiago kantatzeak beldurra eta lotxa ematen bazian, idaztea gehiago. Eta gero oso garrantzitsua izan da niretzat, euskaraz idaztean niretzat izan dalako handikap izugarria. Ni balmaseakoa naiz, enkarterritan bizi izan naiz, eta euskarazan niretzat unibertsitatea heldu arte, irakasleari hitz egiteko hizkuntza, eta listo. Ez beste guztietan, enekien zela moldatu, eta hor geroia unibertsitatera heldu, hor topatu nintzen, euskaraz bizi izan jende askorekin, orduan holako, talka izan nuen, eta hor erabaki nuen euskaraz bizi nahi nuela, eta euskaraz idatzi nahi nuela, eta hori apustua izan zen bizitzarena eta musikarena, orduan, pizkanaka urte nahiko txopasaziran, hasieran beste batzuen letrak abesten nituen, eta, azkenik eta lan asko eginez, euskaraz bizitzen orokorrean, eta apustu hori eginez, lortu izan nuen aurrera pauso hori egin, eta Hutsaren eta kanta hortik abiatuta, pizkanaka, zirokako dizketan, nire bakarkako proiektuan nire letrak zartu ditut, nahiz eta batzutan oso lotxatuta egon, baino egiten dut. Eta jarraitu zazula egiten. Eta Rafa, zure kasuan, kutxunik? Nik zuen permisoekin bi kantu aipatuko ditut eta ez bat. Bat da, Unai Iturriagak idatzitako bi musu, bigarren diska prestatzen ari nintzen, eta hor neukan kantu bat, melodia eta hotxa eta zinglez hortan nahiko eginda edo, eta saiatzen ari nintzen, testua nik ere idazten, ez nuen asmatzen, ez nengoen ere guztiz konbentzituta kantuaren osotasunarekin, eta Unairi bota nion, zera kantua, maketa, eta
lehen elkarrizketa batean kontatu dut, normalean bertsolariak oso abilak diela batean improvisatzen eta sekulako arte lanak edo egiten, baina gero letrak egiterakoan, igual idazterakoan normalena behintzat nire esperientziagatik ez da izaten batean edo denbora gutxian behintzat letra bueltan jasotzearen kontua, ez? Tardatzen dute nahiko gainera. Eta kontua da unairi pasatu kantua eta atzaldez kantua eman eta gauerako jaso nuela bueltan, ez? Eta idatzi zian, ez dozu sinestuko, baina irakurri dut hainbatetan idatzitakoa eta uste dut borobila atera zaidala eta oso gustora nago abertzi iruditzen jatzun, eta hartu neban irakurri nuen eta ederra iruditu zitzaidan berak idatzitakoa. Eta gero, azkenean estudiora sartu eta iaia ez grabatzetik pasatu zen disko horrekin edo disko hori aurkezteko kantua izatera, ez? Osea, ze punturaino opari horrekin kantua batean hasi egin zen, ez? Hori bat, eta beste bat da nik beti idatzi nahi izan dudan kantua, ez beti, horrentxa esplikatuko dut zergaitik, baina saiatu nahi zena idazten, baina hartu eta beste batek nik zer esan gabe idatzi duena, eta azkenean musikatu egin dudana, ez? Eta da, oroitz kantua, azken diskoan agertzen dan kantu bat, memoria historikoari buruz hitz egiten da, eta nik bizi izandako esperientzi bat oso gertutik ere ukitzen duena, ez? Eta kontatuko dut bitxia da. Kontua da, ni nengoela amaren etxean, amama ondoan neukala, Durangoko bombardaketari buruzko kantu edo dokumental bat ikusten, ez? Eta hortxe agertzen zian irudiak, hau beste, eta, harriak, bombak jotako etxeak, eta halako batean agertzen ziren hilotzak, eta esatariak izen abizenak aipatu zituen, ez tal, eta halako baten, eta Rafael Villalabeitia aipatu egin zuen, nik, hor telebista amama ondoan, amama altxatu zen, ezer esan barik, joan zen bere gelara, eta etorri zen halako postal zahar batekin, hola, eta eman egin zian, hola, eta hartu nuen, begiratu eta atzean, eta jartzen zuen. Para mi sobrina Felisa, que se siga riendo tanto como hasta ahora. Eta sinatuta Rafael Villalabeitia. Eta digo, oigo, la hostia. Ontxe konturatu naiz hemen, nire amamaren osaba Durango niltzala, ez? Eta abadea zan, hor zegoen, eta ez hori bakarrik. Kontua da, hor sakontzen, eta enteratzen naiz, bere neba ere barku batean eraman eta fusilatu egin zutela, ez? Eta horretaz enteratu nintzen, ez dakit, 35 urterekin izango zen, edo gehiago. Eta karo, guzti tarte hortan, ni gurasoekin bizi izan naiz, amama gurekin bizi izan, eta inoiz hitz egin ez dugun gauza bat izan da. Eta enteratu nintzen, orain dela 10 urte, ez? Orduan oso fuertea iruditu zitzaidan, behin saiatu nintzen horri buruzko kantu bat egiten, izildutakoak izenekoa, eta orain gontan, diskontarako, aurretik Lemoako udalak izan zuen ekimen bat memoria historikoaren inguruan, eta Arkaitz Estibaiesek idatzi zituen bertso batzuk, amama baten historiaren ingurukoak, nola bere senarra fusilatu eta eraman egin zuten, ez? Eta irakurri nuen, ostia, hau, eta aipatzen zuen nola askotan ze zaila egiten dan, edo ze beldurra dagoen horrek gauzak, edo egon dan, behintzat, horrek gauzei buruz hitz egiteko familietan, ez? Eta kantu hori deitzen da Oroitz, eta, azken lanean grabatu nuen, ez? Eta entzungo dute, hemendik irtundako askok. Analfabeto emozionalak izaten askotan, da, hitz egin
gabeko hoiez, eternoki hitz egingo du kantu horrek, ez? Hemendik aurrera kantu. Analfabeto edo paralitiko emozionalak. Hoi honintzaren arabera hori da, bai. Hor definizio diferentea da, bai. Eta, bueno, zentzurtan kantuek betiko tasun hori mantentzen dute, eta testigantzaiek ere ematen dituzte tartean. Tamalez, bukatu behar dugu ordulariak ala nahi duelako, baina badukat beste galdera txiki bat, gero galderaren bat horrela entzulek ere egin nahiko balut ere, eta da, izenburuei buruz, bai? Hasierarekin bukatuko dugu. Izenburuak zuek jartzen dituzue, jarri izan dituzuenean ze lehenesten duzue, edo ze behar du izenburu batek zuen ustez, kantu baten izenburuak, onartzeko diskoan, edo kantu bati hasiera emateko. Ze behar du? Nolako adia zuen izenburuak? Nik ez diot, buelta haundirik ematen, ze total jartzen diozun nirekin, eta gero emoiztasuz musutxue da, ezkenean ez dauka misterio haundirik. Beitu, adibidez, Ferminen azkenengo diskoa, B letraz hasten diren hiriburuei egindako kantuak dira, ezta? Badaude olako lan batzuk erabat lotua daudena izenei, izenburuei, eta nik personalki ez diot inoiz buelta hondirik eman ze beharra dauker nago, baina ez dut uste garrantzia hondiko faktora denik kantu bat entzat izenburua. Azkenean, diskoa sartzen duzu kotxean edo musika ekipoan eta kantua bata bestearen atzetik doa eta batzutan ez dakizu ez da ze izen daukan, ez da igual paperean bezala o beste formato batzutan daukan garrantzia o zineman, ez da pelikularen izena, izan daiteke faktore bat ikusiala ez erabakitzeko, ez da? Abitu ze izen ona daukan seguro ona dela, ez da? Kantuak nola txikitxoagoa dira edo ez dakit, entzutekoak pasiboki ere, entzuten duzu, bueno, izenburua jakin gabe ere, zenbat kantu entzuten ditugun, ezta? Baina badakit, badaudela autoreak ematen diotena, garrantzia, bai. Maria, zuk ematen diezu edo? Bueno, nik orokorrean buelta asko ematen diot, edozein gauzari, orduan bai. Hasiera batean batez ere, ez? Nahi nuen izenburua izatea, kantak izatuko zuena, baino gero ere, eta Jonek aipatu dauena, azkenean jendeak deitzen dio kanta horri, adibidez, errepikatzen baduzu hitz bat askotan, orduan holan deitzen dio. Orduan saiatzen naiz beti, entzuten kanta binda berriro, eta zein da benetan zein da hitz egokia, ze hitz errepikatzen dut askotan, eta, saiatzen naiz oin simplifikatzen, eta hitz bat jartzen, ez? Kantu hau da eskuak, kantu hau da ura. Ez apur bat, labur biltzeko kanta, baino egia zen oin ja, buelta askorik emon gabe. Nire kasuan, ez dakit. Osea, nahiko intuitibok egiten dut, eta gainera ez dut pentsatzen hitz batekin, bikin, edo ez dakit teorizatzen horren inguruan. Azken lana hontan lan kontzeptuala da, hiriari buruzkoa, hortxe 10 historia, 10 pertsona daude, eta hor bai alabeharrez eskatu nien idazlei kantuek izan behar zutela personen izen propioak, ez? Baina ez dut hausnartu nire kantu gintzan edo ze tituluak edo ez dakit kenduta azken lan hontan bai nahi nuela hori Jon, Angel eta lako izenekin kantuak bataiatzea, egia esan saiatzen naiz hori, ideia bat hartu eta hobeto islatzen duen hitza edo hitzak erabiltzen kantuari izena emateko, ez, bestek ez. Espero dut hiruek ere izenburu asko jarriko dituzuela aurrerantzean, eta galderen tartetxo txiki bat zabaldu aurretik txalo bat nahi dut eskatu ahalik eta gehien batez hauentzako. Jon Baia, Rafa Rueda eta Maria Riberorentzako. Eta poteora abiatu aurretik agian norbaitek galderaren bat edo zelantzaren bat edo izango du, eta kontatzeko ausardia ere bai agian, eta uste dut inalambrikoren bat hortze bilela, baina ez dut ikusten, bestela goiza da, eta oraindik eztarria fresko izango duzula, espero dut.
bezainonak islari onak direlako, mailan dozen da. Eta bigarrenik, hausnarketa gizara, kezka bat, planteatu. Adibidez, gaiak enkargatzen dituzten, letrak enkargatzen dituztenak eta gero letrak gauzatzen dituena dute, ezta. Apurrat urduri nago, baina, kezka bat. Eta da, adibidez, eragin handia daukela abeslalarien eragina gizartean somatu dugula fuerte beti. Eta nik neure esperientziz, ez dok amairu, talde horrek, ze eragin eukizuen euskal gintzan, baina batez be euskera, euskeraz egiten apezuten euskerarik egiten, eta niko, euskera zegoen niko desbaloratuta, ezta? Eta hasi ginen apurtxo bat, ikusi genuenean talde bat, prestigio doken talde bat, eta ikusi genuenean horiek euskera abesten dutela, eta gainera guri gustatzen zitzaizkigun gaia. Orduan, hausnarketa izango litzateke, gaur egungo kezka, euskera jakin, eta normalean zuen abestia guk entzuten ditugu, baina gaztek gehiago normalean ez da. Orduan, ia nolabait, euskeraz dakien gazteriari eta orokorrean den hori, eragingo liguken movimentu bat, gaur egun, gustatuko litzateke posible izatea. Horregatik izaten dut, formak ere aipatu dituzue, sustantiboak asko erabiltzea bestea, baina apurtxua gai hori herri moduan ia nola landu daiteken apurtxuan, nire kezka hori izango litzateke. Zuen letragilea, gero letra gauzatzen dutenak eta horiek, nola bai, kontzientzi horretara jotzea eta euskeraren balorazioa nola bai gora jasotzea. Ia, movimentu bat posible da. Sentitu duzu behar hori edo tentazio hori edo ikusten duzu kimurik zuaitzan hortan? Nik uste dut hausnarketa interesantea egin dezula. Ez dakit nahi izanik ere mugimendu bat sortzea edo musikagintzak funtzio hori betetzea nahi izanik ere lortuko ote genuen momentu hauetan, ezta? Garaiak ere asko aldatu dira, ez dok 13 garaitik ona, eta baita gu umeak izan ginenetik ere guk ikastolan hemengo musika bakarrik entzuten genuen, hemengo rock and rolla bakarrik entzuten genuen, eta tarteka kanpoko zerbait ere entzuten genuen, baina oso arraroa zen, ze kanpokoa etzen referentziala guretzat, ezta? Eta gainera etzen hain errez iristen kanpokoa ona. Eta hori dena erabat aldatu da, ezta? Musikaren mundua ere globalizatua da, 1000 kanaletatik iristen zaigu dena dago eskura, eta gu baino askoz indartsuagoak diren kanal asko daude eragiten guri, gazteeri, deneri, eta beraz ez da hain erreza eragin hori izango luken mugimendu bat sortzea edo kantagintza bat sortzea, ez da? Referentzialtasuna irabaztea oso garesti daukagu, eta nik uste hori dela gure kulturaren arazo handienetako bat. Gauza asko egiten ditugu, gauza oso onak egiten dira, baina gero eskaparatean ez gara ia inor, ez da? Ez gara ia inor. Eta gure gauzek ez dute irauten eskaparatean eta jan egiten gaituzte handiek, ez da? Ez daukagu irrati emisorarik, apenas guretzat, 300 emisoren artean 1, 2, 3 izango ditugu gure kantuak jartzen dituztenak, interneten zer esanik ez, ze txikia garen, aldizkari espezializatuak eta bar, hori da panorama. Nik uste dut ala ere gure indarra dagoela maila lokalean, zuzeneko emanaldietan,
eta herri mailan, gure emankizunetan da hor hartzen dugula indarra eta hor garela nagusio erreferentzialtasun hortan. Beken ez, beken gure finala ere 4 urtean behin da, baina hor hilabetean kontzerto bat egon daiteke bek betetzen duena, ezta? Eta ez dira inoiz euskaldunak, ezta? Oso orduan maila lokalean hor daukagu eragiteko gaitasuna eta baina baldintzak oso desberdina dira eta ez dut hain erreza ikusten hori sortzean. Ni bai beti pentsatu izan dudala garai historiko bakoitzak eta esaterako orain Euskal Herria bizi duen aldaketa aro hau honek bere banda sonora izan behar lukela, ez da, bere kantuak. Esaterako idea horrekin nik idatzi nuen letra bat itsasoa gara izenekoa, Kanzazpirentzat, justu momentu horiek ziren, ez da, aldaketa historikoaren momentu horiek eta ez galdetu zer galdu genuen negar egin genuenean, malko hoiei esker orain itsasoa gara, sufritu dugun guztia eta gero egin ditugun negar guztiak merezi izan dute, orain itsasoa garelako, bueno, ez dakit zenbateraino izan garen azkenean itsasoa edo, izango garen edo ez dakit, baina hori bultzatu nahi nuen nik, ez da? Momentu konkretu horretan da. Bai pentsatzen dut kantuek lagundu behar dutela gizartea, jendartea, badirela tresna bat. Hori aurrera eramateko ideak, mugimenduak eta sentimentuak. Baina, bueno, baldintzak ez dira errezak. Zagizu zerbait gehitu nahi duzuen, edo beste inork atza altxatzeko asmoi daukan, edo hotxa? Edo poteatzeko gogoa eta barra ertzen komentatzekoa, bai? Eskerrik asko berriz ere Jon Maiari, Maria Riberori eta Rafa Ruedari, eta zuei galderengatik eta txaloengatik.